bigarren maila oso taldeen artean oso parekatsua da, oso zaila da partio bakoitza irabestea, eta bueno, emaitzak hor daude, ez? Golen diferentzia gutxi izaten da, eta partio bakoitza mundu bada eta oso zaila da aurrera ateratzea. Lortu indeu eta horrek egin behar digu bueno, ba, urrengoari begira jarri eta besterik ez. Bueno, erreza. Ez, garrantzi asko ematen dio bueno, ba, taldekideen artean dagoen giroari. Eta hori funtsezkoa da, ez? Gero bakoitzak maila bat izango du edo beste bat, baina beraren inguruan sortzen den giroa giro erresa da laniteko. Eta bera gugan konfiantza dauka eta horrek egiten digu bueno, ba, bakoitzan daukan guztia berari erakustea eta lan hori asko erresten du. Gauz gehiena gaina bueno, komentatzen ditu eta mai gainean jartzen ditu eta hortik aurrea bueno, ba, erabakiak hartzen dira eta berak hartzen ditu erabakiak, ez? Baina gauz gehienak bueno, adosten ditugu eta eguneko gauz pila bat, ez? Ez dakit jarriko banintzo hain banan-banan esaten ba, nuke bukatuko. Berdinak geha, bakoitza bere gauzak ditu eta uste batzutan ondo datorkigula hori, ez? Bai berarentzako eta bai niretzako ere bai. Momentu bakoitzean ba, gauz desberdina eta guain tokatzen zaidana, hau da, jokalari bezalaia nire maila erakutsi nun, da hori aspaldi bukatu zen, da guain beste historia batean nago sartuta eta logikoki ez dut jokalari moduan pentsatzen, baizik teknikoki bezala.